Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaurko hontan Arraiozera torri gara. Izan ere hementxe bestak hasi ziren atzo Txupinazoan egon ginen eta gaur bestei jarraiera edo emateko denak ibiliko dire kantuen. Herrikoak elkartu dire eta hainbat kantu prestatutuzte bertzei erakusteko. Txikienak eta ertainak. Haundiek ere bai aituko dire musikaio eta kantari. Eta gu gogotxu gaude azkeneko bestak baitire eta gogo zartzen dire beti Arraiozko bestak. Plazak betiak edukitzen du eta gaurkoan ere ikusle ugari egonen dire gaurko ikuskizuneko. Zuek ere ikusi nahi duzuela bazatozte gurekin. Venga, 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 venga.
erdi, zuki mar duzu, Torrena. Zeina, zizera nerea? Azukinio, oiu fuerte, Eta beste zerra mar duzu? Eka, bi, iru. Baina erratu zuen hori berdina. Torri. Nata, diatzen zena? Euskara aldikoa. Leonate,
Da arraiozko neska guaperak hementxe dugu. Dagoneko hartu dute lekue eta gaur ingo duten musika espektakuloak usteko